Jon Sarrasu dago gurekin, orkestuen behar handirik ez du, egin montzat behintzat, baina zertzera batzuk bai emaneko izkizueke. Azken atera duten liburua, gaitzeki hartuta etorri gaur, Iztun Polisa, euskaltasunaren norabidea zapunte, izenburu horri jarri dio. Urteak ziren, Jon Sarrasu ez denure ikusten plazetan, bertso txixamatuta edo, dauzka azken urte hauetan, hitzaldiak eta ematen bai ari gara ikusten azkeneko aste eta hilabete hauetan bere liburu hori esapean hartuta duela. Horrela esan nahi du, sortu dela ikusten jamintzat, gauzak ikusi besterik ez da hemen jendeak hori edo. Urte batzuetan, egon da, fokupetik, mazatik kanpo, baina ez da behirik egon, gogoetan jarraitu du, euskerari buruz, kulturari buruz, beste hainbat gairi buruz ere bai, eta gogoeto hori guztiak bildu dizkigu apunte modura edo Iztun Polisa liburu honetan. Arretxa honetan jaioa da, Jon Sarrasua, 48 urte, berrezta naiz. Soziologia ikasia, kazetaritza ikasia, Mondragon Unibertsitateko irakasle. Hainbat taldetan aritua da, euskal kulturari, euskarari eta kulturari lotua eta oraindik ere parte hartzen du. Liburuak besapean du gaur, baina ez du lehenengo liburua, lehendik ere, Andoni Gaiarekin zozoak beleari liburua ateratakoa da, Txepetxekin sobasean liburu ere bai, ertzeko zatiak sei ere bai. Berrariz, esan dago Iztun Polisa, azken liburu hartu dugu aitzakitzat. Lehenbizi, hoxe eroreko nahiko zuen, liburu sortzeko asmoa, nahia, beharra, kaso, nondik sortuten? Ematen dut, bueno, azteko garratzen dut, eskerrik asko, konbidatu eta tortzeagatik eta bako, ia zuek garen zatian parte hartzeko aukera daukazuen. Plazera niretzat, Tolosatzerako plaza bat etortzea, liburuari buruz idea batzuk partekatzeko aukera daukazak. Bai, liburua egin esan aspaldiko urtetan burun egizkin idea norabait plazaratzea izan da. Ez dalako ustutze bat bezala sentitzen duen buruaren parte bat, buruaren zati bat okupatzen ziratela idea hauek. Eta ez dakit, 20 urte asko esate izango da, baina kolakon bat, ez da? Azken 20-25 urte tokatu zait, 20-25 urte hauetan tokatu zait ibiltzea, nolabait euskal gintzaren inguruan, oso modu zabalean esan da, ez da? Unibertsitateko moidetatik hasi, Unibertsitate Euskalduntzeko taldetxoa sortu genuenetik, urterekin, bertsozale elkartearen sorreran, Baialako erabiletan, da orduan, nolabait esan da, 25 urte honean edo tokatu zait, euskal gintzaren inguruan jardutea eta pixka buruan martxan izatea. Gero egia da, azken 12 urteotan gehiago unibertsitatera joan nintzenetik, zertatu nintzela gehiago kooperatiba gintzan, arlo sozioekonomikoetan, kontu ideologikoetan, baina balioen beste hau ere. Eta ordu momentu batean, erabaki non, barronerra iteziatela idea hauek eta atean berritu bat zen. Eta alaxi ez dago liburua izan da. Hasi eta berrausta, ia 2 urteko lana izan da, baina ez da 2 urteko emaitzak uste gehiago, 25 urteko ikasketa baten ondorioa bezala. Azken hilabete batean ikerketa batzuk jaso ditugu, euskararen egoera nolako den, direla, soziolinguistikoak direla, bestelako ikerketa direla. Foro batzuetan edo zabaltzen hasi dago, geldialdi batean ote gauden, nola ez batean ote gauden, gelditu ote gauden, nola goazen ez ote dakigun. Ez dakit gogoeta hori partekatzen ote duzun zuk ere, nola jo ez dakigun ote gauden? Neurri batean bai, baina matizekin. Nik uste, hitz egiten zakeguna euskal gintzaren loraldi modernoaz, nolabait esateko, euskal gintzaren loraldi moderno honetan simplifikatzeko 5 aldiko ibilbide bat egin duguna. 5 aldi, ez dakit urte hori, berroita bat urte, berroita mairu, euskara batu garen sorrera, ikastolen erditzea, euskal gintzako edabideen sorrera, uste dut zalparekatzea,
Horako prozesu bat izan da, ez da onaino ekarri gaituna. Orduan, prozesu hori ez dago aldetik. Prozesu hori ez dago aldetik eta martxakoa aurrera, arlo askotan eta uste hori esan behar dela, ez da. Gero, ez dakit galdera baldin badator, esango dut, nik nola prozesu hori nola ebaluatuko nuke, ondo goaz, gaizki goaz, pikutara goaz, hau da bidea, ez da, ebaluazioen gain beste kontu bada. Baina, momentuari dagokionez, uste ez gaudela geldirik, adar horiek ekarri dituzte honaino, adar horien atzean estrategiak egon dira, eta estrategia horiekin horretik ere martxan daude. Egia da, nik esango nuke egia da. Olako geldialdi bat egoiago, ilunaldi estrategiei buruzko lausoaldi batean dute daude. Nik ez duke aipatuko gainera beste estrategiei buruzko lausoaldia, baizik eta bizio edo etorkizun ikuspegi mailako lausoaldia. Bi gauza dira, bizio edo etorkizun ikuspegia da, nora joan nahi dugun, ze etorkizun aurrikusten dugun, pixkat medik hogei, hogeita marrutuak izan dezakegun horizontea, irudikatzea, hori da bizio. Eta estrategia horren alaba da. Estrategia da gero, bizio horren araberako helburukateak, lagoze egiteko helburukateak kolokatzea. Bizioa gauzotu baldin badago, zpaki gozundo nora bazen, aruzkoa zen, edo aruz. Estrategiak plan estrategikoak egiten ditu, janobiak plan estrategikoak egiten ditu, soia joan gara, baina benetako estrategiari ez da nomintzen. Nik uste pixkat horrek gaudela. Horre goteko hainbat arrazoi daude, batetik, horretako zikloaren nekea, bestetik ziklo hori izan dela, nik uste ametsak doitzen jakin ez dugun, o ez duen belaunaldi baten, o hainbat belaunaldien ondorio ere bai, gure espektatibak behar da oso irrealak izan dira, eta espektatibak irrealek gero ekartzen dute frustrazio bat, gero ekartzen dute espektatibekin urruka bat egin behar bat, eta eskotan zure ametsak kokatzeko ere arazoa sortzen zizurrek, eta nik uste horre bat dela, ohartu gara, hau etzela uste egin bezain arrezta, Euskalduna etzegoela arte horren atzean, eta badago ziklo neke bat, badago espektatibak berdoitzeko arazo batzuk, eta, nik uste ilusio optiko-politikoek ere ez dutela lagundu, eta politikan ere gauza asko ditugula gaizki, eta bar. Orduan, guzti horien magma horretan, bagaude lauso bati baten. Ez dakigula oso ondo nora goazen, nora joan nahi dugun. Ez dakigula unibertsitatea arloan zein den hurrengo estrategia. Unibertsitatea sortu behar da, Euskal Unibertsitatea sortu behar da, edo daiko unibertsitateetan sartuz indartu behar dira Euskala gara. Erantzunik ez daukagu, ez erantzun garbiliko bat eraturik. Telebista arloan ere ez dakigu Euskal Telebista handiko apustu egin behar den, edo guztik ez dela apustu egin behar du. Ez du komunitate bezala. Eta beste arlo askotan ere, ez dakigu oso ondo zein den bizioa, zein den norabidea. Eta horrek estrategietan eragiten du. Hori esan da ere, beste aldearen uste esan behar dela. Ez gaude eletirik, ez gaude geldialdi batean, gaudena da, esan duen moduan, bizio meneko gauzaldi batean. Berrogeita urteko ziklo horretan aldera pausak eman dira nabarmena da. Ez dakit garai egin zioten ziklo bat etxita beste bat egiteko, edo ziklo honekin aurrera jarritu behar dute dugu. Nik bi formulazio horiek bateratu ditezkela, ez dut uste ziklo bat itxi behar dugunik, zer itxi behar dugunik, ziklo hau itxi behar dugu. Hezkuntzan egiten ari garena, edabideetan egiten ari garena, Euskalduntza alfabetatzen egiten ari garena, nik uste hemen izteko ezer gutxi dagoela. Beraz, zikloa izteaz nik ez duke hitz egingo, ez da? Dut jarraitu egin behar dugula. Jarraitu egin behar dugula hezkuntza legea, jarraitu egin behar dugula edabideetan, jarraitu egin behar dugula korpusa fintzen, jarraitu egin behar dugula Euskalduntza alfabetatzean eta beste bat arlotan. Beraz,
zikloa itxintez galdetu behar duguna da zein diren hurrengo pauso handiak eta orain arte ekarri ditugun pausoak nola hobetu. Hau da, nola hobetu edabideen arloa, nola hobetu kulturgintzaren arloa, nola hobetu hezkuntzan egiten ari garena, korpusean egiten ari garena, alfabetatzen egiten ari garena, aisialdian egiten ari garena, eta inpresiones kontatzean egiten ari garena, ez da asko simplifikatzeko. Kontua hori da, iruditzen zait, inertziak gainditu behar ditugula. Hau da, zer egin dezakegu bizioan elkarrekin adosteko eta estrategiak elkarrekin adosteko. Nik uste tresna bat ditugula. Batetik, erakunde publikoak ditu, eta erakunde publiko batzuk, udaletxetatik hasi eta jaurlaritzaraino, diputazioetatik pasata, ja badute trajektoria bat hizkuntza plangintzan. Eta badituko erakunde batzuk hizkuntza plangintzarako gutxi gehiago trabatuak. Eta gero, daukagu beste arlo oso garrantzitsu bat antolatua, eta da euskararen gizarte erakundeak. Arlo bakoitzean, kulturgintzan, edabideetan, hezkuntzan, aisialdian, lanen euskalduntzean, korpusean, arlo bakoitzean, adar bakoitzean, kokatuak ditugu gizartetik sortu eta gizarte zibiletik sortutako erakunde sozialak nolabait izan da Euskararen euskoan ari direnak. Beraz, baditugu nolabait izan da bi ejertzitu txiki, bi armada txiki, frogatu dutenak, badutela nolabait plangintzarako batzuk, plangintzarako eskarmentu pixka bat, eta beste batzuk lehen arloan, arloari temperatura hartu, eta horretan kompetentzia ondixan harrez, gaitasun ondixan harrez, jarduteko gaitasun hori frogatu dutela. Beraz, hori dena badaukagu, ez da. Zer egin behar dugu? Ditugun bi tresna mota horiekin, diagnostiko konpartitu batekin, eta hemendik 20, 40 urterako horizontean marraztu. Nik uste hori puntu hortan daudela. Egiten ari gara, nik uste oso ondo ezetz. Nik uste oso ondo ez garela ari diagnostikoa konpartitzen eragile publikoen eta eragile sozialen artean. Eragile sozialen artean ere, nik uste dut zentzu horretarako sortu zela uste dut kontseiluak ez duela nagusiki bai horri egin. Ez duela arlokako plangintzarik egin eta ez duela nolabait hor zegoen potentzialitate estrategikoa eta simbolikoa ez duela namitu. Eta bestetik, gizarte erakundeen eta administrazio publikoaren arteko elkarrizketa hori ere ez dugula gehiagik izango dut. Ni zentzu horretan ez naiz pesimista, egin dezakegula, tresnak baditugu. Eta uste dut ekoiztu dezakegula ametsa horrein. Segur asko, orain ekoiztuko dugun ametsa, ez da izango orain da urte batzuk ekoizten zen amets horren ezaugarri batzuk ditutela izango. Hankak lurrean izango ditutela gehiago, aldi berean hankak lurrean izanik begiratua urruna jarri behar da izan. Eta nik uste hobeto doituago amesteko gaitasunera iristen ari garela eta egin duguna. Badaude arrisku batzuk ere, gero ateatzen badira horretaz jardun dezakegu, baina uste dut baditugu gatresa. Doitzeaz edo hanka lurrean jartzeaz aritu zara. Ez dakit gure espektatibak edo ameskeria behar bada apaldu behar dute ditugun, aria konturatu behar dute dugun, epe motzean Euskal Herri Euskaldun oso bat ez dugula egingo eta lehentasun batzuk markatzerako otegin duken asko handiak edo aurrera gutzi da. Nik uste asko handia beharrezkoa diala, eta duk amestu behar dugula Euskara garatua eta Euskal komunitateak bizitzeko gaitasun guztiak izango dituen Euskal Herri bat. Beste hainbat gauza bezala, ez da amesteko gaude eta gizarte humanizatuago batean amesteko gaude eta humanizazio horren koloretako bat da.
aniztasuna eta nortasun kulturalaren garapena izango. Ondo. Baina nik uste, 20. mendeak beste tonu bat behar duela, 20. mendeak zerbait erakutsi digulako. 20. mendea izan da historiako menderik krudelenetako bat, lehenbiziko erdiraino. Hortik, uste asko dugula ikasteko baita ere, modernitateak, utopiak pensatzeko zuen modutik, besteak beste hortik sortu direlako munstroak, eta ez da Hitler izan munstro bakarra izan. Ezkarrak ere munstro ikaragarriak sortu dira 20. mendean, eskuinetik ere bai eta erditik ere bai izan. Nik uste 20. mendetik ikasi behar dugula. Eta beste ikasi behar dugula ideologietan ere 20. mendetik puskak hartu behar ditugun moduan. Liberalismoaren puskak. Liberalismoaren puska batzuk oso beharrezkoak zaizkigu. Eta sozialismoaren puskak batzuk oso beharrezkoak zaizkigu. Anarkismoaren puska batzuk oso beharrezkoak zaizkigu. Eta konservadurismoaren puska batzuk oso beharrezkoak zaizkigu. Berregosketa ideologiko bat egiteko gaudela 20. mendean. Eta gauza bera gai honi buruz ez da. Zer gertatzen da gai honekin? Gai hau ideologia modernoek ez dutela landu, ideologia modernoek ez dauketela gramatikarik, nortasunaren aniztasuna edo hizkuntzen garapena lantzeko. Hori batetik egiteko dago, baina hori ezin dezakegu egin 20. mendeko ideologien akatzekin. Eta uste ideologia horien oso zordun eta oso gainera modu nerabe edo adolescentean amestutakoak izan direla gure belaunaldiak. Amestu zen iraultza sozialista aktorea omen zuen Belaxe, eta Euskal Herri Euskalduna 10 urtetan ez pasan 20, eta ez dakiz eman negoziazio, eta bueno, ez, lana joan dira erortzen eta erortzen, ez da. Gauzak ondo egin izitugulako, neurri batean bai. Eta beste neurri batean, bizkera marxismo batean, marxista batean, marxiano batean, marxista ez, baina marxiano batean, baldintza objektiboak zirenak ziren, eta hori ere kontutan hartu behar delako gogoeta politikoa egiterakoan. Orduan, gaurko gogoeta politiko eta gogoeta kulturalean nahastu ezagun nahi duguna, gertatuko dela uste dugunarekin. Oda, baldintza objektiboekin, zer zoru zabaltzen du. Eta gaur egun hemen linguistikoki zer zoru zabaltzen du. Eta nik uste orduan, planteamendu maximalistak eta planteamendu potoloek oraindik ere uste hori dela, daukagun muskulua, uste garrimenetan ere ondik muskulua maximalista horrek jarraituko duela gauza asko traupatzen, baina garaia dugula politika adimen gehiagorekin egiteko. Eta bai, nik uste egin behar dugula horizontea edo hortzimuga ideologiko eta kulturalak marraztu, eta hortan abstraktak izan, baina gero ametsak doitu, ajustatu, belaunaldi batek egin dezakeen horretan. Belaunaldi batek ikusiko duen horretan. Orain arte egindakoaren ebaluazioa aipatu dugu, aurrera pauso nabarmenak izan dira, ez dakit utxuneak, zertan ikusten ditu Jon Saraso, orain arte egin dugu. Bai, baina ikuste utxuneak asko, eta behar bada ni oso utxune ikuslea izan naiz, eta behar bada behi egin, ez da utxunea azpimarratzailea, beste martxan zaudenean, erre egiten dizulako falta den denak, ez da. Uste dut ez dugu dauki, txikietak ikasita, ez dugu eduki ez dit, fundamentuzko ikerketa politika bat. Herri bezala, ondorioz, iztun komunitateari interesatzen zaizkien ikerketa hildoak ere gutxiegi garatu dira, universitatearen ibidea bakoitza altzuena egiten, eta ez dugu herri bezala adibidez ikerketa politika bat eduki. Hola hori bizala beste mila, doktore tesi egin nuen kazetari izkeran, eta uste dut kazetari izkera sendoago bat eta edabideetan hizkuntzaren arazoa zer egin euskalkiekin zebarietate erabili hor ere puntu batzuk aldarrikatu ditugula. Eta hola, lupa jarri izkero arlo bakoitzean, ikusiko duke, bat gauza behar baino maila apalagoan egin ditugula, eta gero makroan begiratuta ere, makrotik ere, herri honetan energia asko erabili dela
planetan, eta hor, energia desente galdu dugula entropia horretan, eta elkarrekin lan egiten beti bintzat ez jakitean. Orduan, arrangura hori aipatu behar dela ezan, gauzak hobeto egin genitzaken. Gauzak desente hobeto egin genitzaken, arlo askotan. Baina, ni azken urtetan pixkat beste aldarrekatzen egin naiz, ezta? Begira dezagun egin dugu guztiari, begira dezagun. Eta egin dugu guztiak karagarria. 50 urte hauetan, hiztun komunitate honek egin duena. Pixkat, urtetik begiratuta, edo begiratu kontinental bat egiten badigu, edo begiratu planetari bat egiten badigu, egin duguna, ikaragarria izan da. Nun gehun den eta nun den. Arlo askotan, beste arlo batzutan, igual, beharko izatela ez da. Baina hemen, erakunde sozialetatik, erakunde publikoetatik, eta batez ere, milaka pertsonaren alegin intimo horretan egin dena, hizkuntza komunitate gutxik egin dute hamarraldi hauetan, eta guk izautzen dugun historia, ez da orduan, uste balio itxi egin behar dugula, eta kritika eta hobeto egin genezakena, eta hemenik aurrera hobeto egin dezakeguna, uste dut oinarritu behar dugula, egin dugun guzti horren balio eztean ez da. Eta belaunaldi berri baitare kontatzea, nondik zen, eta zer egin duen belaunaldi berri. Ikusten duzun txul hori, belaunaldi berrien artean, zen dut, ez garela jabetzen hori artean, zer egin duen? Bai, pixkat ikusten dut, gu ikasleak gabiltza, ez da, eta nik uste ez direla oso kontziente, batetik oso ikusten dut gehienak nahiko relajatu eta eta seguraz euskararia naranja eman zaie, pentsua eman zaie, ez da, euskara pentsuen eman zaie, eta ala hartu dute, eta oso ondo, beste batzuk eskolako hizkuntzatzat dute, baina ez dut uste oso kontziente direnik ez da euskararen batasun eta estandartze prozesua eta terminologiaren garatze prozesua duen aleginaz. Eta euskararen gaudeak sortzeak zer utzi duen bidean eta ikastoren eraikuntzak zer suposatzen duen mundutik begiratuta bera ere ikastoren esperientzia zer den. Eta ez ikastoren bakarrik, eta euskal hezkuntzarena, euskal hezkuntza publiko eta pribatu dena. Handia da, egin dena. Eta nik uste horren kontzientzia transmititzen badugula zer egin. Euskal Gintza Sozialek buruz, ziren ezagun, inguruan, bebaino gehiagotan, somatu dut, kontseiluaren sorrerarekin, itoarekin, ez oso konforme, ez oso ados, ez dakit, instituzio pixkatekin ere bai behar da, aukera bat, galdu bat, irakurri izan zela kontseiluaren bidea edo, zertan aukera bat du? Nik ez da sorrerarekin ez, sorreran nire tartean nintzen, eta gainera txostena idazten, nola, ez sorrerarekin, baizik eta geroko bilake bidearekin, ez da, eta honek ez interes berezirik kontseilua kritikatzeko, baina bai baliatuko dut momentu honetan liburuan agerinen kezka importante xamar bat agertzeko, ez da. Nire bai bamentzat idea hau dela 15 urte, amazazti urte, kontseiluaren sorreran zen, behingoz, ordena ez dago pixkatetxea. Naiz eta jakin, prozesu politiko oso zail batak gaudela, ikusi behar zer gertatzen den etxeari dagokion zatian, marko politikoari dagokion zatia, eta ikusten zen momentik talpei ikaragarriak zeudela. Bestetik, beste prismarekin begiratuta, 50 urte hauetan egin dugun ibilbidearekin, bat zeon izaki sozial bat, Euskaren gizarte erakundeak, horretiko garaiak erantzan ala formulatzen, baina ala ziren, hau da, gizarte zibil antolatutik, hau da, ez erakunde publikoetatik, eta ez erakunde pribatuetatik, ezik eta gizarte zibil antolatutik Euskararen ausporako sortutako erakundeak. Aeka bezala ikastolak bezala eluiar bezala usei, eta usei bezala, ez da, topaguneko sare osoa, ez da.
ohartu ginen, bat zegoela sare oso zabal bat, bai? Euskararen auskoaren azpiegitura funtsezkoa osatzen zutela, bai? Eta erakunde publikoetatik sortutako tresnekiko bazutela desberdintasun funtsezko bat, eta da, zirela publikoak, publiko gomeiartean, zirela publiko administratiboak, eta, gizarte erakunde sare bat osatzen zutela. Idea zen, trikotu dezagun sare hori, osan dezagun sektore bezala, eta egin ditzagun behin gauza. Bat, denen artean egin ditzagun diagnostiko bat, zertan ari garen kulturgintzan, edabidegintzan, hezkuntzagintzan, euskalduntzak baetatzean, korpusean, aizialdian, ikusi ezagun zertan gabitzan, arrozarlo, eta posible badi bada, sort dezagun euskararen gizarte erakundeen diskurtso bat eta mezu bat gizarterako. Eta indituko duena, alderdiek beren indar metaketa elektoral eta politikoa pilatzeko ezinbestean duten diskurso. Batetik, bagariak erago, alderdiak zeudela jardun dutela baita ere, gai hau beren indar metaketa politikorako erabiltzen. Eta bestetik, ustez zer honak esaten digulako, eta guri historiak ara erakutsi digulako, euskararen arloan zerbait fundamentuzkoa eraiki dugula, jakin dugunean gure arteko zatiketa politikoa gainitzen. Ikastoleak euskara batu da, bestein bat, denok onartu ditugunean, sortu dugunean espazio konvergente bat, hor egin dugu onduen aurrera, ez da? Eta euskararen gaian oso sensiblea da alderdi politikoen dinamika elektoralera usteko. Alderdi politikoen dinamika elektorala ezinbestean demagogikoa dela. Demagogia hitza, zuten egula zerten, ezinbestean demagogikoa da alderdi politikoen dinamika. Orduan, idea zen pixka bat, brinda ezagun arlo hau, eta arlo hau blindatzeko esku-eskura dauka herri honek, ez dauka ezak asmatu behar. Esku-eskura dauka tresna sorta bat. Eta da, gizarte erakundeen arloa egituratzen baldin bada, trikotzen baldin bada, eta diskurso beregai autonomo bat sortzen baldin badu, alderdi, sindikatu eta eragile ekonomiko eta politiko guztien aurrean desberdina eta guztiekiko autoritate moral bat duena, berriz errepikatuko dut ideia hau, guztiekiko eta askorekiko autoritate moral bat duen ahots bat sortzen baldin badu, iztun komunitatearen dudan izugarrizko pausoak eman ditu. Alderdi politikoek, gobernuek, udaletxeak izango dutelako bintzat, referente autonomo bat, eta denentzat edo askorentzat sinesgarritasun bat duen. Gaur egun izan dezaket bezala, Confebaskek badu sinesgarritasun bat, enpresarien ahots bezala. Pero alderdi batzuek gehiago gustatuko zaileko, gutxio gustatuko zaileko, Confebaskek dauka interlokutore bat, eta sinesgarritasun bat, alderdi desberdin. Bueno, hori zen pixka bat plantean dugu, orduan baziren lau funtzio kontseillan egiteko modukoak, batetik estrategia bateratu, bizioa bateratu, agotsa izan gizartean eragileen aurrean, eta hortik baita ere, nolabait egin zezake, logi funtzio bat, alderdiekin eta alderdien programetan eragiteko, eta bat ezan. Bueno, nik ez dut ez da horretiko. Eta kontseilua ez duela uste dut, ez duela benetan gainditu nolabait ezkerra abertzalean eriko zigorreste filosofikoa, bere estiloan, ekintza publikoetan, agerraldi motetan, hor badago asignatura bat gainditu gabe, eta oraindik ere uste dut badagoela hor lehia bat, ez da? Nolabait, euskalgintzaren ahots autonomoa, baina benetan autonomoa radikalki nagusiarazi nahi dutenena euskalgintzan. Batetik eta bestetik hori egin behar dela esaten dutenena, baina aldi berean ezker abertzalearekiko zigorreste ideologikoa apurtu gabe dutenena eta jarraitu nahi dutenena kontrolatzen hedabide importanteak, herria, emaika, hor badago lehia bat.
Eta nik hau bezalako egutan, ez da bat ezer galtzeko, bakit peloteko zeizkiela zaparralak, baina izan dezagun gure artean argi hemen etxean gaude. Ni hemen etxean sentitzen ez, eta esan egin dut. Hor badago lehia bat. Eta lehia horretan momentuz kontseiluan lehengo lepotik burua. Diskurtso independiente bat falta da. Diskurtso independiente bat falta. Ez dut uste bat Iberriako kasetaria izala. Nik berria hartzen diak eta ez berria ez da gana. Ez da. Sentitzen dut? Baina ez da. Orduan, galdera baita. Egingo dugu eta beharra dago esantzuk izin dute izan eta ez dira gauza gaina erraisak, ez nabi ginen hor salatzen ez. Nabil galdera egiten ez aitezte berriari, baizik eta kontseiluari ez, Euskalgintzako gizarte erakundeen multzoari. Zein da gure estrategia. Sortuko dugu ahots benetan autonomo eta independiente bat. Protestatuko duena berdin Gipuzkoako eta Bizkaiko diputazioen aurrean. Benetan sinesgarritasun bera izango duena Sabinetxean eta sortun eta UPN-era joango dena eta PSOE-era joango dena, hau da. Galdera oso importanteak oso delikatua da, eta barik ez daukala erantzunak ez da. Badago beste Euskalgintzan masa zabal bat, bihotza duena zea politikoan, ez da? Indarmetak eta politikoan eta orduan, indarmetak eta politikoa ez da indatu oso gara importanteak, beti izan dira oso gara importanteak, beti egon da zerbait oso importanteagoa Euskalgintzaren garapen autonoma baino, eta azkenean baina eske nola gana notuta dagoen, eta nola independentziarik gai daukagun, eta nola ez da askatzen, ez da benetan askatzen. Ez da benetan zigorrezko hori askatzen eta uzten Euskalgintzaren kontrola Ezker Abertzalearen konfiantzakoak ez direnen eskutan. Eta garaia, beste Ezker Abertzalearen jarriko duelako errealitateak PNV jarritu den bezala, errealitatearen horreak, eta diputazioko boteretik, 4 urtetan, 8 urtetan, 8 urtetan, ez direla erabileraren datuak asko aldatuko. Ez da, jarritzagun hankar lurrean, jarri ezen bakoitza dela. Erakunde publikoak dauden eskuan daudela euren etxeko lanak egitera. Alderdiak euren etxeko lanak egitera, erakunde publikoetan politikak egokiak egitera. Baina, blinda dezagun Euskalgintzaren diskurso autonomoa, zabal dezagun Euskalgintzatik gizartera diskurso propio bat. Izan ez, hau ez da Ezker Abertzalearen diskurso, ez da abertzale, ez da zigorrezterik ez dagoen, ez da? Egin dezagun diskurso bat Barakaldoko gaztearentzat eta Baionakoarentzat eta Tuterako, UPN-eko guraso dituen gaztearentzat egin dezagun diskurso autonomoa. Egin dezakegu nik uste baietz. Garra hemen politik jendeak pentsatzen duena diskurso autonomoa ezin dara egin. Nik uste dut badugula. Badugula trasfondo historikoa, badugula Euskararen ikuspegi ekologikoa, baditugula momentutan tresna intelektualak eta baita ere jarraidura historikoa diskurso autonomoa egiteko. Gero diskurso autonomo hori komplikatu izango dela, beti nolabait izan da terreno politikoan gabiltzala, jakina gabiltzala terreno politikoan. Gai izango gara terreno politiko horretan ere papera banatzeko eta esateko zer egin behar duen Euskalgintzaren alorrak eta alderdi politikoen rola zein den eta erakunde publikoen rola zein den eta bukatzeko guzti horren laginik blindatu dezakegu Euskararen gaian alderdien internetak eta dinamiketatik. Nik uste dut baietz. Eta ahots altuz izaten dut, uste dudalako, susmatzen dudalako ez dugula egin. Sintomak ez direlako. Ezker Abertzaleak, bere nortasun krisian beharko dituelako elementuak jendea bere lanatzeko, esateko zertan den baino askoz hobea ez.
eta ikararazko tentazioa dago ezker abertzalearentzat gai hau bere indarrak metatzeko erabiltzea. Eta uste dut ez lukela egin behar. Euskararen aldarri sakonena identifikatzen baldin badugu subliminalki bada ere. Ez esan da, baina gero azpitik egin da ere. Subliminalki bada ere identifikatzen badugu, identifikarazten badugu gizartearen aurrean. Eta dakigu gure gizartea zarten, Baionatik hasita eta Kalea daño, eta Barakaldora daño. Gizartearen aurrean identifikatzen badugu euskararen aldarri sakonen hau, nolabait sensibilitate politiko-elektoral batekin, uste dut hankasartze estrategiko handia egingo dugula beste. Euskalgintzari diskurtso bere gaimat, independiente bat eskatzen digu. Partidu politiko edariz, erakundei zer eskatzen digu? Bueno, nik uste taula honetan, alderdi politikoak, ematen dut nire diskursoak nolabait mespretxatzen dituela, bigarren mailan jartzen dituela, ez dira garrantzik ematen prozesu politikoei eta alderdi eta ez dagoela. Ez dagoela, nik uste gizarte ikusi behar dugula, gutxien ez ditu esparru zean moduan, ez da esparru pribatu lukratiboa, estatuaren, administrazio publikoaren esparrua eta alderdiek hor boterea lortzeko mekanismoa dira alderdiak, eta bestetik gizarte antolatuaren esparrua. Esparru bakoitza bere dinamika ditu, eta estatuaren, administrazio publikoaren eta marko politikoaren esparruan, uste du ditugula baita ere herri honetan eztabaida, badaudela desafioak aurrera ateratzeko, eta horretan, rol funtsezkoa dutela alderdi, esan ezagun, familia ideologiko politiko handiek ez da. Hortan nik badut iritzi propioa, eta iritzi justu herri honek ez duela atera biderik, gutxienez bi familia abertzale handiek, ez da, abertzaletasun klasikoak eta ezkerra abertzale dituak, funtsezko oinarrizko konvergentzia edo akordio minimo batzuk egiten ez badira, egin daitezkeela eta susmoa dut ez dara egingo. Dena den, euskararen gaia lotuta alderdiek, uste dut, eduki behar dela programa bat gizarteatu behar dutela, eta programa horretan hizkuntzen gaiakin zer egin behar duten ere esan behar dutela, eta gero iristen direnean botere gunetara, tresna dituztela, gizarte erakundeekin batera, politikak aurrera ateratzeko. Beraz, zentzuetan alderdiak oso importantea dira, eta fenomeno. Zer da egin dezaketen alderdiak? Egin dezakete beste alderdi batzuk, beste gai oso delikatu batzuk Espainian, Frantzian eta mundu guztien egin izan duten moduan esatea. Gai hau oso karamelo gozoa da gure internetaketako eta gure arteko lehia elektoralerako. Baina horrekin gaiari berari mesede gutxi ditu. Blinda ezagun. Eta hitzeman dizaiogun elkarri ez dugula gai hau horretarako erabideko. Eta bakoitzaren indar metaketa politiko, hezkuntzazko gazteak erakartzeko, bakoitza alderdi bakoitzak dituen dinamikabitatik kanpora utz ezagun gai hau. Har dezagun, egin dezagun gure programa, baina har dezagun nolabait esan da, referente moduan, edo haintzat behintzat, euskalgintzaren ahots autonomo hori. Funtziona dezake irukia? Nik uste funtziona dezakela. Funtziona dezakela irukiak eta izuzen ere, euskalgintzaren ahots autonomoa lortzen baldin bada pixka bat trenkotzea eta diskurso propio bat egitea, hori bera lasaigarria izan ditekela alderdientzat. Esan ez, publikoan adosten dugu gai hau oztea, ez erabiltzea gure talkarako, eta hor badaukagu hirugarren erreferentzia bat ez jakina beti berak esaten duen egiteko, zer referentzia hori oso exigente izango da. Baina bai gutxienez, ez arbitro moduan, baina bai gure programa eta referentzia egiteko eta hori da eskema posible. Bidera barrien, guantun da, epe motzera? Nik uste bidera da dela epe motzera. Segurazko lehenik bidea egin beharko du, ezkerra gartzera ikusten dalako momentuz galduta,
egia zagoelako ere sakonean gauza hori norekin hitz egin. Nik uste, gutxienez bi alderdi abertzaletan gai hau planteatu ezkero sakon izan dezakela harrera. Baina aldi berean, hau egiten ez bada sakon eta euskalgintza behar bezala aktibatzen ez bada, alderdien deriba logikoena izan itegira hemen ezkerra abertzalea bat izakara doan, eta hori hegemonia kentzea. Eta horretarako, jarritu tresna guztiak, jakinen, beharko ditu bandera politikoak, eta uste dut euskalgintze, euskara izan ditekela bandera politiko bat, ez gu hobeto egingo dugu hau, eta gu gara benetako hemen euskaltzaleko ere. Eta bere bere kezka nagusia, lehia elektoral hori du, eta hegemonia galtzea ezkerra abertzalearen eskutan. Orduan, segurazko euskalgintzak bere diskurso autonomo propioa sortzen ez badu eta ganolaz ez bada joaten alderdi planteamendu egitera, dinamika logikoena izango da, divergentzia. Ikaskolak, baino gehiagoan, aipatu dituzu, jarri da honetan, hezkuntzan indarabia jarri da, azkeneko urteagoetan. Ez dakit zama horiegea utzi ote den eskolen gain, eskolek euskara bultzatzeko duten rola horrenean. Bai, nik uste zama horiegea jarri zela, behar bada itxalopen gehiagik, ez da. Egitea esan, japadara nago 10-15 urte gutxienez, gehiago ez bada ikusten hor esperantza hori itzela hain zuzen, ez da. Azteko balio txiki da, lehen esan duen egitetik, ez da. Eskola hezkuntzan, euskal hezkuntzan egin dena handia izan da. Handia izan da, eta nolabait, paradogikoa da, baina azkar joateren ondorioak ordaintzen ari da. Ez bakarrik hori, eta egin genitzeken gauzak hobeto, hori egia da. Baina azkar da ondo txoriak egan izaten du, ez gure amak, eta hori egin du azkar da ondo txoriak egan. Azkar joan gara, eta behar da azkar joan behartzen, behar da hemen batzuk izan genitzaki azkarrago joan behartzen da ere, eta behar da azkarrago joan behartzen, baina, irakasle euskaldun berriek, edo euskaldun zahar landu gabe, eta, tropelka, granjan euskara, ahora, erdi bortxaz eman zaienek, ematen duten emaitza, eta orduan, uste egin dena meritu handikoa izan da, sare guztietan, baina, eman duena, eta nik uste hor barrola titular bat izan da, euskalgintzaren numeroetan, alde kuantitatiboan, egon gara oso sesionetan, zenbat horri alde euskara, zenbat egunkari, zenbat revista, zenbat ordu telebistan, zenbat UMD ereduan eta B ereduan. Eta da baino hartu gara, alegin kuantitatibo bipil horrek ez dizkigula esperotako emaitzak kualitatiboa. Eta hezkuntza kontua ez dela bakarrik zenbat aurre matrikulatzen diren D ereduan, baizik eta arazoak D eredua bera dela. Eta, hola beste gauza asko. Bukatzen joateko eta zure txanda bat emateko, etorkizuneko hortzimua hortan performulazio edo ziklo berritze edo berrikuntza horretan ez dakit bizpailu gogoeta edo eginak oten duzkazun, norantzko bat gote nuken arrazten hasteko gogosan bide gote duzu. Ni hortan zuhur xamarri behiri naiz liburuan, uste liburuan etengabe bat daudela, puntak utzita tokizunari buruz, eta baina bukaeran, igual tentazio pixka bat eman zidan, esateko, eta zein da nire proposamena tokizunerako bizio bat, edo estrategia bat guztuta, eta nik nahiago izan dut ez egin, edo nahiago izan dut ezin izan dut, ez dut uste nire kontua denek, eta uste dut hori dela denon artean dugun etxeko da. Estrategiak ez dakit uste dut telebista mailan planteatu ditekela, liburuan estrategia dago estrategia bat, estrategia posiblea planteatuta, eta unibertsitatearen arloan ere puntatxo bat utzia dago zalantza izpi batekin, hezkuntzaren arloan ere daude hiru arlo gintzak hobetu behar genituzkenak, erakundetzean ere. Uste dut,
baditugula arlo guztietan, nahiago dut, ni oso ekintzaren lurraldekoa sentitzen dut. Eta nahiago dut estrategia barreiatu horretan pauso txikiak ikusi, eta pauso txikiak zein izan ditezken pentsatu, irtenbidea zein den seinalatu baino. Nik uste ez dagoela irtenbidea. Ez da kontua da, esatea jakina bat hori. Izatea, independentzia irtenbidea, hori izatea oso arresa da, eta nire independentzia aldekoa naiz, eta, ez, uste dut oso infantila dela, Fermin Etxegoienak esaten du independentziaren ondorengo egunean Euskararen erabilera bera egingo duela, ez da. Baina, hori beste debate batera gurutzita, arlo politiko gutzita ere ez dut izituela esan, hau da irtenbidea. Baizik eta, hau itxita berren, hau egin behar dela. Hau da norabidea. Eta norabidea, angulo segura oso zabalda da, angulo horretan asko kabitzen gara. Eta koka ditzagun arlokako estrategiak norabide horretan. Ez da, ustez hori bai egin ezakegula. Eta, garaia izan ditekera adibide batzuk botatzeagatik, hegemonia guneak ditugunak saretzeko, elkarrekin eta trinkotzeko, hegemonia gune berriak sortzeko, hegemonia gunea esaten dudanean, gure fakultatea da hegemonia gune bat, ikastola eta hainbat eskola dira hegemonia gune bat, Bersosola elkartea hegemonia gune bat, Galtzaundi izaniteke hegemonia gune bat, udalerri txiki bat. Uste dut, hegemonia guneen gaia landu behar dugula, besteak beste gure trama edo sarea, gure hiztun trama lurralde osoa hartuta, ez delako bat ere simplea, ez delako trama elebidun bat eta elebiduntasun horretan bakoitzak aukeratuta puntu. Ez da horrelako. Gauza batzutan bai da trama bat planteamentu elebidunak balio duena. Ni badimanoa ez dakit mentalina batera zerbait eskatzera hor planteamentu elebidunak balio du, eskubidea daukak eta baina beste arlo batzutan elebiduntasunak egunkari batean ere ez du balio. Orduan ikusi behar dugu zertan balio digun trama elebidunak, zertan behar ditugun hegemonia gunean. Hegemonia gune horiek nola joan daitezken poliki-poliki gure asimetria hori alderantzikatzen, bestelako asimetria bat, bihur dali. Eta nik uste gauza asko esan daitezkela holokosia barra, baina netzat importanteena dira arrokako estrategiak ez. Zein da momentuntan, hezkuntzan, daukagun arazo potolo horren aurrean, ditugun estrategiak. Kulturgintzan ze ari gara ikusten, eta ze ari gara. Esaten hemendik bost hamar hori urtean. Horiek gauza dira importante. Ez dakit horretek galera bat egiteko horik, asmorik, hori maduka? Kasilor, haizu dugu, nik barkatu nahi dut, labora izan hori zen, agogarriko biak abezera, ez da? Zer? Katu? Biak abezera, ez da? Eta bat, aurreko gazer, duela baita garrurtenik ikasi nuela euskeraz, ez da? Orduan esan nahi du, lan asko egin dala, ez da? Edo egin duzuela, edo egin dala, ez da? Eta baita urte aipatu dituzu, eta asko aurreratu dara euskera, ez da? Eta nola baitenik, nire nola ezean, galdera bat, galtatuko nuke adibide batzukin, ez da? Nire, lana egin gurenean administrazioan, oso ikusitzaidan edo sortzen zaitoren galdera bat, ez? Galdera edo pixkat, bai, zalantza edo nola, ez da? Osea, nire lankidea lizentziatua da, ni diplomatua. Eta bere euskera maila alkateak ez zuen ulertzen. Eta bere euskaldun betoa, hiruak euskaldunak. Bere ulertzezun eta lizentziatua zenarena ez zuen ulertzen. Horren arira, gazte bat euskeraz ikasi duna eta euskalduna dana, joan da universitatea proba bat egitea eta esaten du, nik ez dut ulertzen, ze zaila zen euskera baina ez da. Orduan horrekin pixka batez, iruditzen zait, lana, ez dakit nola esan, euskera lan dudala, denok dakitula euskera ez da, baina hor igual galdera bat sortzen da, ez da, zer euskera maila nahi dugu, osea, literatura ez dugu nahi, baina ulertzeko mundua bai, ez da, osea, nire semea ikasi euskera oso ondo daki idazten,
oso ondo daki, euskaraz daki idazten, baina esaten du unibertsitatekoa ez dut ulertzen. Eta nik uste dut horrela herritarren artean, badela ez da jende asko esaten duna, nik euskaraz ikasi dut, baina maila hori ez dut ulertzen. Ulertzen dezu, esan nahi duten, pixka bat, euskara hartzezu egunkariak ulertzezu, hartzezu liburua novela bat ulertzen da, baina gero ja badaude hor, aian alderdi politikoak izan diezta, jarri duten eremu batzuk ez, perfila lau bat, hartzezu dokumentu bat administrazio publikoan eta galdu duten dizea. Esatezu, osea, euskara dakizu, eta ez dut dut ulertzen, zen da oso bukadore teknikoa. Eta hori, zatezu, ezakit, batzuk ulertzen dute denak euskaldunak denak. Euskaldunak dien talde batek, batek euskaraz daki. Alfabetatuta pixka, besta lizenziatura eta vokalariak ditu izugarriak. Eta zatezu, eta zer nahi, eta horrekin lotuta, bigarrengo izanik galdera. Galdera bat, nola baite, esaten nahi izate euskal zaindia eta esaten nahi izate alderdi politikoak. Eta herritarra zer esaten du? Ze euskara maila nahi du? Ulertzen komunikoakoa, literatura idazleak egingo dute. Baina nik uste, aldian, 50 urte hauetan, 82 legea eta joan dela garatzen dena, eta orain, bizitzailean, hori, unibertsitatean, igual beste mundua da, unibertsitatea ipatzen den administrazio publikoa bezala, arkitekto baten edo derecho ikasidun baten informe bat, esaten dut hemen da, egiten naiz, eta euskalduna naiz, eta euskaraz dakit, hori ez besterik ez, eskerrik asko. Nik uste oso gai interesgarria da, baina igual erantzunen parte batean zure arrazoitik abiatuko naiz, eta erantzunaren beste parte batean kontra ingo dizut. Nik uste bi mutur zaindu behar ditugula. Osa, mutur bada, eta hori, Kike hemen agorratzen da, Kike presidente azpimarratzen du. Mutur bada azkenean euskara erabiltzeko behar dugula, eta euskararen nolabait erabilera berria erreztu behar dugula. Eta zentzu hortan, titularra izango izateke egiten den euskara da ona. Orduan, erraztu dezagun euskara egitea, ez dezagun euskara mordoio bihurtu, egin dezagun euskara oso permeable, errez, bakoitzak hitz egin dezala, aldun bezala, baina lasai, ez zuzendu, eta nik uste hori egin behar dugula, beste gaudelako gauden estuen komunitatean, estuen komunitatea lurralde honetan duen egitu da duelako, euskaldun, txepetzen terminoetan, ibilbide naturala eta kulturala, biak zendu egin dituzten euskaldunak direlako, muy nukleo bat, gero ordo delako beste geruza batzuk, eta geruza horretan optimizazio egiteko, bakoitza beste geruzatik erakarri behar dugulako. Eta horretarako euskararen kalitatean ez azentu gehiagik jartzea, bale, baina ertzontan. Beste ertzontan guztiz kontrakoa. Eta esplikatuko naiz. Nik uste euskararen kalitatea askoz gorago eraman behar dugula. Gu denok. Eta uste dut oroak esan behar digula jendeari, eta bereziki gazteei, zuk dago euskararekin, ez oaz eso. Baina ez, lanpostu bat lortzeko, edo ez dakiz ulertzeko, baizik eta kalitatez bizitzeko. Hizkuntza da kalitatez bizitzeko. Hizkuntza da kalitatez espresatzeko. Baina administrazio publikoa jartzen bizitza arauak eskoletan? Baina ez diko horra, esan nahi dut, hizkuntzak zorrotza izan behar du, astuna izan behar duenean, hostalaria izan behar du, hostalaria izan behar duenean. Hizkuntza da inoiz bukatzen ez den gimnasia bat. Eta gimnasia hori ondo egitea lortzen duenak, abantaria ditu bizitzan. Hobeto espresatzen da, hobeto espresatzen du azarrean, hobeto konbentzitzen ditu lagunak.
goxoago tratatzen du maitea, hizkuntza hori da. Orduan, esan dut, askorentzat, eta asko eta askorentzat, euskarak atxikimendu ideologiko bat du, baina euskarak bere baitan ez du benetako potentzia linguistikorik. Ez dio balio benetan espresatu behar duen dana kalitate handiz, eta gero eta kalitate handiagoz espresatzeko. Eta hizkuntza horretarako da. Hizkuntza etengabe zorrozten eta hobetzen joan behar duen tresna bada, ez da. Eta pixkak eskatzen da, arlo honetan, hau da bidez Fermin Etxegoienek asko azpimarratzen duela. Fermin Etxegoienek iaia esango luke, honetan datzala borroka, ez da, hizkuntzaren balio estetiko eta espresio horretan, ez da, ideologiekin ez duela, gero eta gutxiago erakarriko dugula ino, ez da, hizkuntza, ez da. Ez da, horre bestera ino den, nik uste bietan dagoela egia, ez da. Baina, alde honetan, nik ez zuri zabalduko dut. Behar ditugu hiztun onak, behar ditugu administrazio hiztun onak, behar ditugu euskalki hiztun onak, behar ditugu azpi euskalki hiztun onak, behar ditugu hizkera propio arraroa duen jendea, behar dugu bere hizkuntza gero eta gehiago zorroztuko duen jendea. Zergatik esaten dut besteak beste, gaur egungo gazteei gazte askori euskarak ez direlako balio beren espresiotasuna lortzen. Eta espresiotasun osoak errera sortzen. Eta erderak ematen badin badie espresiotasun hau. Euskara, hau, denbora kontua da. Zer izateak espresiotasun hau behar. Bizitzeko, ondo bizitzeko. Eta euskaraz batek espresiotasun hau badin badu lana, hobetzen. Ez nintzen nahi, ari justu zure galdera, zer? Aitzaki bezala hartu dut beste gai egosateko. Behar bada zure galderan, zeitu oso egia da, administrazioa adibidez, hori espalditik esan da, eta behar bada esatea. Administrazioak egin behar duela, jendeak lortuko duen euskara administrazio eta edabidek lan hori dute ezak. Hizkuntza teknikoa nola bihurtu kale hizkuntzatik gertuko zerbait. Hori egin behar du gaztelerak eta frantzesak ere, euskarak are gehiago gure egoera soziolinguistikoa kaskarrakoa dela. Zentzu urtan uste eta arrazoi duzu. Baina, segun zer gehiago zuan. Ez gaitezen joan, egozen euskarak egozak balio du. Euskara betu egin behar du, eta euskararen kalitatean uste dut jokatzen ari garela batalia honen hartu. Puntualki hori nada ipatu duzu ikerketa edo zientzia. Zenik alortan lan egiten dut. Ondala, hilabete batzuk entzat topaketa bat, euskaraz, behar dugun... Bera galdera zen, zientzian ikerketan bueltan, ez? Ondala, hilabete batzuk entzat topaketa bat, euskaraz behar dugun ikerlariek, ikerlari topatu ginen, eta pixkatitzen zen euskararen erabilera nola sustatu zientzia orduan. Eta aipatzen zen bi joera edo bi batzuk aipatzen zuten leheneko bat ez eskolen kualitatea eta kalitateen arteko kantitatea eta kualitateen arteko euskaraz bai argitaratu behar dela. Artikuluak, liburuak, tesiak, masterrak euskaraz egin behar dela. Naiz eta daun lana edo lantaldea ez izan euskalduna, edo beste hizkuntza batzuetan diario. Beste batzuk aipatzen zuten garrantzitsuena zela lantalde euskalduna sustatzea eta sortzen ez da gero argitaratzeko garaian beste hizkuntza batzuk erabili. Zientza maien azten ginen hizkuntza hegemoniko dugun inglesa da ez eta inglesa eta beste batzuk nire ez da inglesa ez. Ez da horren bueltan zerbait. Nik uste horretak ik gehiago datik baino edo zuek gehiago datizuela nik baino ez da. Nik ere baina bide esan da universitatean zerbait esan dut ez da. Ez nintzak erosartuko dilema horretan aukeratzen. Uste pila horretak egin. Besteak beste, nik segurazko leheneko bulkadan lehentasun emango nioke euskara
euskaraz funtzionatzen duten taldeak sortzeari eta nazioarte mailan ingelesez aplikatu behar bada. Gertatzen dela, gure kasuan, besteak baino gehiago ari garela gure korpusa eraikitzen. Besteak ere bai, zientzian alorretan etengabe korpusa eraikitzen ari zara, etengabe terminologia berriak sortzen direlako. Baina gurean are gehiago korpus oinarrizkoa ahulago daukagulako eta oso gutxi gizarteratua gaudun. Nik uste korpusa eraikitzen arlo bakoitzen espezialitatean egiten ditugun metroak gure kasuan importante dira. Eta argitaratzeak horretara bortxatzen zaitu. Hizkuntza pintzera, terminologia sortzera, inglesez dagoen terminologia euskaraz ematera, eta dondik ez nioke argitaratzeko tentsio hori ez nioke buko egin. Baina are garrantzitsua hori iruditzen zait euskaraz funtzionatzen duten taldeak sortzeari. Holako batean egoteko aukera izan dut, azken 12 urteetan. Kooperatibagintza ikertzeko sortu zenak ikertegia dela 14 urte. Eta garbi genuen euskara izango zera gure funtzionamendu hizkuntza. Eta horrek egin du 10 urteko lan guzti hori, terminologia guztia euskaraz pentsatu dugu, euskaraz eztabaidatu dugu, eztabaida intelektuala euskaraz izan dira, gure burua gai horretan euskaraz enpresatu da. Horrek ikaragarri eskola sortzeko eta euskaraz gaiak euskaraz pentsatzeko. Nik ezagit zientzia naturzientzietan edo zientzia oinarrizkoetan, baina gizar zientzietan gertatzen da gainera euskaraz pentsatzeak zerbait, batzutan beste albide batzuk ematen dizkizu. Ez da, gizar zientziak behintzat, ze hizkuntzatan pentsatzen duzun ez da indiferentea. Eta guri adibidez autoeraketa hitza proposatzeko aukera izan dugu, eta autoeraketa hitzak esaten duela, ez du esaten autogestion hitzak eraz. Eraketa kontzeptuak zabalagoa delako eta bide baita mertzen duelako autokudeaketa, autodeterminazioa, autogobernu, hori adibidez txiki bada. Nik uste biak egin behar dugula, ez taldeak sortu, eta publikatzeko tentsioa ere erabat ez da. Zure amets doitua 20 urtera begira? Nik amets doituei plurala jartzen diet. Horregatik ez daukat amets doitu bat tokizunera begira. Amets doituaren adibide bat eta barka etxeari norea botatzea, baina da Bertzara elkartea. Bertzara elkartearen hortzimugala osoa zein zen, zabala. Ametsen eritxi bat ere, hortzimugala osoa zen, Euskal Herria Euskaldunago bat, kultura sustraitu eta zabalduago bat, gizarte autoeratu dago eta biziago bat, horrek horiek ziren hortzimuga handian. Zein izan zen gure amets doitua duela 25 urte? Nahiko zehatza. Nahiko zehatza ez, baina doituak guk belaunaldi moduan, garaiatan gazte belaunaldi moduan besogintzan eta bertsolaritza zabalagoan geneukan gaitasunari. Zer amestu genuen? Bertsolaritza telebistan eta hedabideetan BLU egiten. Amestu genuen, bertsolaritza hezkuntzan. Eta hezkuntzan, bertsolaritza biziberritzeko sistema egonkor bat sortzea. Hezkuntzak arauturik aparte ere bertso eskolak loratzen herrietan. Bertsolaritza masa mugimendu moduko zerbait, gero eta arrakastagiago izaten, txapelketen eta barren bide. Bertsolaritza lurralde guztietan federatuta eta elkarte bezala hori izan zen ametsa. Doitua. Hau da, ez ari izan, bertsolaritzak futbolari gain hartuko dio, edo Euskal Herri guztia bertsolaritzako dugu, baizik eta, izan zen, amets doitu bat. 25 urte pasa dira eta gutxi gora bera gaur egun esan ere zare eta garra suerteagatik, segurasko ez. Amestu genuena baino aurrera goa duela. Hori amestu genueno, ez genuena uste, hori nahi genuen, ez genuen uste segurasko pek erainoko astindua izango zuten itxapelkete, edo hainbeste bertso eskolara gozirenik, edo hainbeste milaka eta hain ego portu egon gozenik bertsolaritzaren reprodukzioa ikastola eta eskolta.
Eta ez dut, emez horrekin apologia egiten ari naiz, baina ez dut uste, itxarrela botatzeko gara. Hori amestu ditu bat izan zen. Beste bat, edabideetakoa, baitaren nina ez adibidez, kasetaritza ikastetik atera, eta esan zuenetakoa, herri telebista ditu urrengo pausoa. Herri telebistena, goienan gertatu dena, amets doitu bat izan da gutxura bera. Goienaren prozesua, eta beste hain bat, edo berria, edo beste hain bat aipatu ditzatu izan. Hoien ditan nire ustez amets doitua. Hortzingua dauso batean, kolektibo batek bere belaunaldiari jartzen dizkion erronkak 20-25 urtera. Eta uste dut olakoak badira. Nire adez doitua telebistagintzan adibiditziako ezatere, telebistagintza askotarikoago bat, Euskal Telebista buru dela segur asko, baina inguruan aukera eta proposamen desberdinak direla, Baiara Telebista errotuak, Goienaren eredu da, autonomoak, enpresa zentralizatu batetik autonomoak, Baiaretan errotuak, udaletxe eta bertako euskara taldei, eta hortaz aparte, Euskal Telebista Nazional ez publikoa. Hori izan ditela amez doitu bat telebista dago. Edo guztuzare ekartu mailan egin ditizke beste bat. Horra izten daiz. Horra izten daiz ez, horrelako askorekin uste dut amestu ezakegula dueletiko 20-30 urtera ze panorama egon gaitezke. Eta segur asko panorama hori da leku batzutan gertatzen den bezala, leku batzutan maila mikroan gertatu den bezala, makroan Euskal Herri mailan egin ari izatea. Eta dinamika sozial batzutan euskarak aurrera hartzen. Gaztelaniari. Eta nik uste horraino amestera iritsi daitezkela. Ez askoz gehiago da. Ze hemen daukagu egoera sorgin bat, eta da zapaltzen dugu zorua zen. Eta honetan uste insistitu behar dugu da, eta igual horretan insistitzeak gero norberari keresatxarra uste dio, baina zapaltzen dugun zorua eta zapalduko duguna, durango amarratietan, hizkuntza mailako pluralismo liberal asimetrikoa da. Eta ez dakit honetzi behar duen hori, baina onartu nintzat bai. Hizkuntza mailako pluralismoa biziko gara. Hau da, hemen hizkuntza asko dago dira. Pluralismo hori liberala izan da. Hau da, inork ez du agintzen, bai, ez dio agintuko ume bati o gazte bati ze hizkuntzatan nabigatu behar duen. Hau da, askatasunera goituak daude, eta hala, gure gizartea askatasunen ez da oso komila ikanego, oso mediatizatu izan, mila gauza, baina etorkizunean gizarte hori irudikatzen ari gara, ez da. Bakuitzak zapinean, telebista kateak aukeratuko duen gizarte batean, hau da. Pluralismo liberalaren oinarria bizikara eta biziko gara. Eta pluralismo liberal hori nola bai esan da gainera gure kontrako da. Hau da, gure kontrako asimetria baten, asimetria batean abiatzen da. Baina hori da zapaltzen dugun zorua, eta zapalduko duguna. Eta kontua da, nola jaten da hau, beste afirmazio honekin. Eta da, euskarak funtzio zentralak betetzeko, funtzio zentral batzuk betetzeko, lur hau bakarrik dauka. Matizekin, ze territorioa ere asko matizatu beharko nuke, baina lur hau, bai, territorioa, gizartea bakarrik dauka euskarak funtzio zentral batzuk betetzeko. Nola ezkontzen ditugu biak, eta nola goaz euskararen funtzio zentral batzuk betetzera, zapaltzen dugun zorua pluralismo liberal bat edo jakinik ez. Hori da, eta tokigun, lehia ez da. Eta lehia horretarako, badaitu gutreska batzuk, eta beste batzuk sortu beharko ditu. Bai, arratsalde. Ni erabat ados nago autoritate morala duen ahots bat behar dugula.
daukak funtzio zentralak, oso ondo, bilak eskontzen bali badik egun, nik ez dagoa inoko problemarik aurrera. Eta agian, epe motxera, dudarik gabe hortik agun behar dela. Beste gauza badak ero, luzera begirako, beste handetxa hondiagoak, ez baina, bueno, bigarren. Niretzat, ados egonik, esaten dekenarekin historia da, nola lortu hori. Eta hori, ametxen doitua eta praktika eta epe motxika. Ze ondo esan dekin bezala, zapatzen egon, lurra daukagu eta dikuruan oso ondo agertzen dekin bezala, zer divergente hori, ez? Eta, klaro, hemen, badakigu, batetikan, Kuntxeilu, Topagunez, Karabertzaleak, PNV, kolektiboki eginda dauden sarek eta saretuta dauden horiek eraiztea. Bestek ditzatzen dute, batek hemen nahi du, hegemonia hartu. Eta hori guztiak errealitate bat dala. Saiestu ezin degun errealitate bat. Eta hori nola, ez? Bigarren egitzi zaitu, handila jokatzea, oso ondo egitzi zaitu, telebista nazionala, batu egiten horiek, nik uste horrelako apostoak inbert ditugula, baina, klaro, generosidade handiarekin eta ia anonimo jokatu, ez da egin dola ez. Piskat hori esaten dut, etortzen zait gogorra, hori dela, txillarrekin nola esaten zuen, korpusaren historiarekin eta behin gaztiak direnak egin ez dira batuk, baina atxeren historiarekin, ze saltzak eta ze historik izan ziren eta batasun bat ikia zen zaila izan zen. Eta orduan nola, ikasle batzuk elkartu ziren izan ziren. Gu sartuko gara hor eta edozein dela ateratzen da azken emaitza, bat hori denok onartuko gero. Ez dakit. Jarrera horiek egitze zaizkit egin berrekoak, baina, klaro, gure esen divergente hori, ondo ematzen degen hori, kontuan edukita, eta, nola ikusten behar dira horreko urratxak. Nik uste, horreko urratxak, Euskalgintzan ahots autonomo hori bilatzean, sortzean eta elkarrekin adostean dagoela. Eta uste egin dezakegula. Ez dut ulertzen zergatik dauden beldurrak gairen aurrean. Ze... Ulertzen baina da gutxi baita egon da kontzeptua berritzeko egitea mugimendu batzuk, eta ikusten da egon dela korrieta token bat, eta egon dela ikusi dira bi indar bezala, eta zergatik. Guazen, zeren bildur gara? Zeren daukamen, zeren bildurra, guazen ez da behidatzen. Zein da behin zerbait diskutatzen, ni ez behintzan, esan dute, guazen debate hori egitean. Bildurri gabe. Nuko alderdi zen hori, zen divergente hori, hortik gatoz, herri bezala, eta beti izango dugu. Eta Ezkerra Abertzaleak eta PNVek, lehia honean, divergentzia hori eta borroka hori egin beharko dute lehen artean. Horretara doaz, argi dago, zitean bakoitzen estrategia, hegemonia hartzea batek besteari. Lehen behar da, hor samarrezen ez Ezkerra Abertzalearekin izan eskalduta dagoela, ulertzen dut dute egotea ere, hain nintzen, represioaren ondore, jende bat hartzelan, berrantolatzen ari da, ez nintzen zentzu txarrean ari. Hain nintzen, berrantolaketa honetan, oraindik Ezkerra Abertzalean ematen du ez dagoela gauza garbirik edo norekin hitz egin, eta uste dut hor. Baina, espero dut hori ordenatuko da etorkizun batean, eta iritsiko garela puntu batera gai hauek sakonean eztabaidatu izateko. Benetan, hizkuntzaren gaia aterako dugu lehia elektronaltik. Eta plantatuko dugu. Uste dut Ezkerra Abertzalea eman beharreko mezua dela, eta PNV eman beharreko mezua dela. Eta alba da baita ere, nolabait sensibilitate ez abertzalei, ez da jakin hor, badela beste historia batzuk aurretik limatzeko. Orduan, uste dut egin ezakegula. Eta pilota uste dut Euskalgintzaren baian dagoela. Eta Euskalgintzaren izenen ez bakarrik kontseilua zari, uste dut Euskaltzen ere gaire importante dagoela.
badela argia bezalako erakunde batzuk kontseilutik atera ziren desesperatuta. Kontseiluan gauden besteak pila bat gaudela, eta uste dut behingoz debateen gainean jarri behar dugula. Baldin eta gure baitan aski heldutasun ikusten baldin badugu, benetan diskurso autonomoa nahi dugula eta bide hori egitera goazela ikusten. Eta ez, askotan bezala, diskurso autonomoa jartzeko aurrean, atzetik, zilborrestea, bahazta nostu gara. Ez, hau da, ezker abertzaletik euskalgintza bizidutenak oso beharrezko ditugula. Oso beharrezko ditugula. Baina beren lana ezker abertzalea dagoela. Eta batez ere euskalgintzaren idaritza simbolikoan behar dugula den aurrean autoritate morala dutenak. Eta nire galdera hori da, gaur egun denen aurrean autoritate morala dutenak daude adibidez kontseiluaren aurpegi bizitze. Nik uste horretan garaia da. Eta bildurra daukat ez badugu baina momentu aprobetxatzen, behar bada ez dakik nola gara matzetan inertzia. Orduan, egin dezagun. Hori egin dezagun, egin dezagun. Eta gure esku dago. Hau ere. Gure esku dago. Eta uste hori egiten baldin badugu aukera handia ditugu. Aukera handia ditugula. Ez dakik Euskal Unibertsitate ez kargatu ikastoren eredukua egin behar dela ez. Ez daukat idea oso garbi horretan, genetik marazten zain buruan. Baina egin behar badugu, gutxienez bi kultura politikoi talbada irudi eman beharko dugu konfiantza pixkat. Hau ez duela batek bere sensibilitate politikoa eta bere bozkatzaileak erreproduzitzeko erabiliko. Pixkat berriarekin eta egin leken debatea. Logikoa da bene duen pentsatzea duena berriak nongo botanteak erreproduzitzen ditu gaztaen artean. Ni ez nio etxe kalteko batzerak, berriaren emango zioak, baina minimoa, berria ez ziak ematen nahi konfiantza oso hori. Orduan, eta ibalala behar du, baina jakin izan, edo gauden sensibilitate politikoa erreproduzitzen, edo gauden bestelako apostu serio batean. Baina bien artean, bien tartean ez. Bien tartea da egitzak egun bat zaitzen. Ariari helduta, diskurso autonomoko ariari eta zalantza bezala planteatzen dut, baina kezka bezala aldi berean, benetan diskurso autonomoaren konzeptua den egokiena, ze antzeko diskursoak eta pixka bat ardura eta kezka eta politikagintzan neurri batean sartuta daudenok. Entzun dugu alde askotatik, ezta? Une honetan esaten da, euskalgintzak egin dezala diskurso autonomoa, baina aldi berean baita ere enpresarien mundutik askotan izatzen. Zuek ez dakizue eta gu dakigu ekonomia nola doan eta zuek ez zaitezte hor sartu. Edo baita ere sindikatuen mundutik askotan ez da. Autonomoak behar dugu eta inorekin ez dugu ez taldeak kritiko eta nik honekin zalantza dut. Eta zalantza bezala planteatzen dut, beraz ez ziurtasun bezala. Nik diskurso partekatuaren aldekoa izango nintzatek. Nik uste nik ikusi nahi dudan eta eraiki nahi dudan eta Euskal Herria eta euskera eraikitzeko egokia badala konzeptua bezala
diskurso partekatuaren ere ez. Eta honek esan nahi dut, ezinezkoa iruditzen zait gizarte nolabait sozialagoa edo eraikitzea sindikatuen diskurso alde batetik eta politikoena bestetik eta bara bezik. Nik uste elkarrekin egin beharreko eta elkarrekin adostu beharreko eta elkarrekin partekatu beharreko espazio bat dela. Eta gauza bera iruditzen zait euskalgintzan. Ez du sinisten euskalgintzan egon daitezkenik euskalgintzatik bakarrik balako buruak edo badakitenak zer egin eta guk esango dugu eta beste guztiak etorrik ez atzetik, ez da. Edo askotan entzun duguna, ez da. Unibertsitatea zer izan behar duen, unibertsitatetik eraikiko dugu unibertsitatea. Edo kulturan ez zaitezte sartu zen, ez dakizu ere, kultura godakigu. Orduan, eta berriz ere zalantza bezala planteatzen dut, autonomo izatearena, ez autonomo izatearena, eta, nik joango nintzatekena gehiago eta egokien iruditzen zait partekatu izatea, ez da partekatze horretan bai, ahaleginak egitea eta agian lidergoa planteatu behar da euskalgintzatik, ez, edo abiapuntu euskalgintzatik, baina ez hainbeste ulertu duan bezala, ez da, egingo dugu euskalgintzan ari gerano, eta zuen lehia hortan ez zaite sartu, baina sartzen zeratenean kakaztu egiten duzu, ez da, eta iruditzen zait, ez oteren egokiena nik ala ulertu bat imadu behitzait, edo zuzen ulertu bat imadu, planteatzeko modu, ez da. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko. Arrazoia, nik uste arrazoi dizut, hau da, diskurso autonomoa eta diskurso partekatua oso batera da, olako itzalde batean gauza bat azpimarratzen duzunean, behar bestea beste aipatu. Jakina, diskurso autonomoa eta diskurso partekatua biak. Eta alderdi politikoek honetan behar dute esan duen modak programa eta batera hizkuntza kontutan hartu, eta gero botere unetara iristen ari direnean, edo oposizioa dudelarik ere, bere jarduna oso pertinentea oso beharrezkoa da. Beraz, ez da hemen esan egiten zaizuet, dara egiten zuen, eta hemen gaude euskalgintzako buruak ez da. Ez da horretik egin dire. Da paper banaketa. Paper banaketa horretan, konturatu behar dugu, zer den hiztun komunitatea. Eta hiztun komunitatea nola dagoen barreiatu batetik. Bestetik, hiztun komunitatea dituela bere egiturak, eta ze egoera asimetrikoa dauden, ez da. Eta orduan, hiztun komunitateak bere buruari eman dizkion tresnak euskaren askoan jarduteko, gatzaundi adibidez, bai? Edo, nik izarik, gure unibertsitateko fakultatea ikastola, ez? Nola, askoreita, bai? Osea, esatea, hiztun komunitateak eman dizkio bere buruari tresna hauek, eta tresna hauek dira politikoki PNV-koentzat, Ezkerra Abertzalekoentzat, PSOEkoentzat, PP-koentzat, hau da, tresna horiek zeharkatzalea dira. Eta tresna zeharkatzale horien nolabait, gravitate zentrua hiztun komunitatearen geroa da, bai? Eta gravitate zentrua hor izan behar da. Hortaz ari naiz, eta orduan, laskurainen edo galtzondik egiten duen diskursoa, bere euskararen diskursoa Tolosarentzat autonomoa da Ezkerra Abertzalearekiko edo PNV-rekiko. Hortaz ari naiz. Beste kontua da, esatea, diskurso autonomo hori jakina partekatu izan behar. Tolosan Ezkerra Abertzalea eta PNV ere badute rol bat, eta garrantzitsua da gainera, beste hauekin, hiztun komunitateak bere buruari eman dizkio tresne sortzen duten diskursoarekin, partekatzea, adostea, hitz egitea, denean ez dira ados egongo, ez naiz ari puro ez eta ez puro ez. Ari naiz gizarteko rolak banatzeaz. Eta jakitea zein den gizarte zibil antolatuaren rola eta ahots propioa, autonomoa, eta zein den indar politikoen dinamika.
nahazten direnak. Indar politiko bat baldin badago telebista baten atzean, telebista pribatu baten atzean, ulertzen, zuk esan dezakezu, hau da nire telebista pribatua, nire boto-reproduzioa egikaritzeko, edo esan dezakezu, hau da euskaldun guztion telebista. Zer da maina telebista egitetik? Ulertzen, horrek da, gauzak aklara ditzago, nahazten direnak. Hortaz egin diskurso autonoma esaten dugunean, ez da izare diskurso partekatua ukantzea, zakina. Honek, Laskuranek eta Galtzaudik dute beren rola, alderdi politiko dute beren rola, eta udalak du beren rola. Eta saiatu behar dugu diskurso hori partekatzen. Esaten ari naizena da, diskurso partekatu hori lortzeko momentu honetan egin behar duguna da, konbeina artean, Galtzaudik eta Laskuranek, bai, diskurso bat egin Tolosako herriarentzat, Tolosako alderdientzat eta Tolosako udalaren aurrean. Eta Tolosarrek jakin dezatela zer den Ezker Abertzalearen diskursoa, zer den PNVren diskursoa, eta zer den Galtzaudik eta Laskuraren diskursoa. Bai, askotan, elkarrekin ondoengo dira, beste batzutan ez, jakitea bereizten, hori da Euskal Herrian fantazio. Eta esaten ari naizena da, egin dezagun Euskal Herrian diskurso autonomo hori gara dezagun. Ez alderdi egurra emateko, baizik eta politika den artean abatu egiteko. Eta bereziki, ez ditzagun naztu euskalgintzaren diskursoa, euskalgintzaren beharrak interes politiko elektoralekin. Adibidez, egunkari batean, telebista batean, oso horrezak dira garai batean euskaltegi batean ere oso horrezak zineko binazten. Ematen du euskaltegiek egin dutela beren bidea horretan. Ikastolek hasieratik egin zuten moduan. Nahiz eta azken aldian ikastoletan ere egon diren mugimendu politiko batzuk izan. Jakin dezagun bakoitza bere ematen. Inor mespretxatu gabe, nik zitu alderdi mespretxatzen, inor batean bestean bozkatzen izan, ez da diskurso alderdi antipolitiko bat, baizik eta paperak banatzen erantiko diskurso bat. Azkena esan deken honekin eta ados nio, eta batez ere esan deken akin nola Tolosa baten, Laskorainek eta Galtzaundik berean diskurso propio eduki behar dutela, eta hori Tolosako herritarrak jakin behar dutela. Baina, Tolosaldeako herrik, 28 herrik, askoz herri txikigotan bizikia beste batzuk, eta kezka praktiko bat botakoiak. Aregin, edo atzon, udalak ez taldo egiten, igual ez egiten. Udalak dena, ez bere izten. Eta pentsatzeiak, hori gareko izen erreinen berren gertatu gara. Orduan, guk zer egin behar dira. Zeni askotan, ni ados neok zen dituken denakin, ez errogei pentsatzaiak okurritzen. Baina, gero, gu bizikak gure realidadea, herri txikitako realidadea, etzekiat hori da. Nizagantzan egoten hau ia balio duen ikesaten dekena beste geruza hortako zegitzaiak geruza desberdinetan gabiltzela. Hortaz ere, ez da nik esan dira bezala ik gehiago dakila nik baino galderaren segurasko ia herri txikietan ere, gizarte zibila antolatu nahi dezakegun hori, antolatzea, egikaritzea posible ote da. Eta udalak ere izatea, interlokutera batzu, eta hori da galdera atako bat, eta bestea da, ia holako herri txikitan, eta handiagotan ere segurasko, baina alderdi egaitu beharko luketen. Edo posible ote da, gizarte zibilaren dinamiketik gertuago dauden elementuek kudeatzea udala. Ia beste eredu bat sortu duken herri txikietan. Herri honditan hain posible ez den. Herri honditan udaletxea eta gizarte zibila fusionatzea problematikoa da. Azkenean komplejidadeak eramaten zaitulako dinamika desberdinetara. Herri txikitan igual hori berrasmatu behar duzu ez da. Korapil hori. Baina irutzen ala ere hori
zuen problematika espezifikoa izan da ere, ez dula anulatzen lehen esan dagoa. Baina horretaz, ezken nik uste barruan daunak dakila ez da. Ni 6.000 personako herri batean bizina hor eta hor, izarte zibilizazio eta horroak bereiztea errezagoa da ez. Hor zabiltzatenok susmatu behar duzue, esperimentatu, akasartu, zein dan bidea ez da. Ezka hauan, igual ez da funtsatu. Hemen oain dela nien ginen etorri, baina bazek egitzaldik egon zila interesa albidenak eta arnaskumei buruz eta hola, eta uemanare horidek, eta etzekian nik pentsatu baldin badaren nunbait guri etzaiguk iritsi. Kezke dugitzeiak arnasunei buruz hitz egiten dek eta arnasunak gomenditu importantenak, edo bentsat hortik jotzen ditek batzuk, baina gero hori netzekiat oso reala da, nik esango nik ez ez. Nik ere arnasunen diskursoari mugak ikustizizkoa, muga handia. Bereziki, alegin izan ginuenekoan, alegin ere, badaudelako, datu batzuk agertu zian, badaudelako, sendotasun soziolinguistiko horren arrakala batzuk agertzen dielako. Eta, gaur egun dugu, azkenean, bankari begira bizialako jendea, eta zarlako hain garbi arnaz gune horien garbitasuna zentzurtan. Eta, bestetik, alare egitzeak importanten zeatela. Eta, esperimenta ezakezuela, euskararen hegemonia narraztutako herri dinamika bat izan egin, eta zentzurtan ez dut importanten zeatela, baina egia ikizaten dut izala inorrezalari horretarako bidea planteatzen, aipatzen diala, baina gero hortik aurrera ez dut inorrezalari ez da. Eta bestetik, baina Bilbon aldeara, eta Iruñan, eta Baiona, eta Ibarren, eta Irunen, eta nik uste hori Euskal Gintzak gabiltzan hori pixkat falta zaiguna. Eskotan oso gipuzkoa arrakia ez da. Eta zutan iruditzen zait, Budak zuaitzaren aurrean egin zuen bezala, jarri eta zan ez nahi, hemen igatxeko ikusi arte, egin behar dugula Santurtziko zera joan, autobus geltokira joan, Iruñan takonera joan, eseri, eta zan ez nahi pasako, mohituko panorama barruan osartu bat ez da. Egiten ditugun planteamentuko zoik realak ere izan daitezkela, ez dugurak ikusten benetan ze arnazten nahi nahi izan. Realitate oso komplexu bat da. Arnaztuneak bai, nik arnaztuneak baino, horretik hegemonia gunean nahiago dut erabili, eta nahiago dut hegemonia gune funtzionale dut zitzegi, arnaztuneak geografiko dut. Daukatera importantzia eman da. Eskerik ez badan utziko duz, horretu garrek hori, maten udarrek euskaldun eguna izango dara Tolosan, eta gugi hemen hausian, egun osoko egitarago prestatuko dagoela, nahi dizuaren marteak zeko, guzti dago ez dela aukera, eskerrik asko.